Jessica. Jessica no eskalaia da. Jegoria dauka. Eta oso guapa da. Mamu bat da duela urte batetik. Francis mutiko isila da. Ez zaio jendarekin egotea asko gustatzen. Eta moda asko gustatzen zaio. Pampiñei arropa josten dizkio. Han, neska bat da baina mutiko bat bazen bezala jazten du. Ez zaio eskolara joatea gustatzen. Eta batzuetan arroi xamarra da. Ronald isila eta lotxatia da. Ronalderi asko gustatzen zaio irakurtzea eta bideo jokoekin egotea.